Gaurkoan, zatikiak zenbaki dezimaldun bihurtuko ditugu, eta alderantziz. Horretarako, kontutan hartuko dugu zenbaki dezimalduna finitua edo periodikoa den, eta periodikoen kasuan purua edo mixtoa den. 5,6-ren zatikiaren zenbaki dezimaldun baliokidea ezagutzeko, 5 zati 16 besterik ez dugu egin behar, kalkulagailuaren bidez noski. Eta gure kasuan, emaitza 0,3125 da. Bestalde, zenbaki dezimaldun finitu bat izan da, esaterako 0,125 eman beharreko pausoa gehiago dira. Lehenik, zatiki baten forma emango diogu. Hau da, hemen marra bat, eta azpian bat. Baina, koma hori kendu beharko genuke. Eta horretarako, kasu honetan, bider mila egin dezakegu. 3 zifra dezimaldun dituelako. Beraz, zenbakitzailea bider mila egiten baldin badugu, izendatzailea ere bider mila biderkatu beharko dugu. Emaitza zenbakitzailean 0,125 bider mila, 125, eta bat bider mila, 1000. Lortutako zatiki hau, zatiki laburtezin bihurtu behar dugu, beraz, simplifikatu beharko genuke. Kasu honetan, simplifikatu daiteke, eta pauso baten egin ezkero, 125 zati 125 bat, eta 1000 zati 125, 8. Hau izango litzateke, zatiki baliokidea simplifikatuta. Goazen orain, 0,42 zenbaki dezimaldun periodiko puru hau zatiki bihurtzera. Zatiki hori zeta letraz adieraziko dut, eta biek balio berdina izan behar dute. Lehenengo pauso baten, periodoaren zifrak zenbatuko ditut, eta kasu honetan 2 zifra ditugu. Beraz, biderreun egingo dut. 3 zifra balira, bider mila. Zifra bakarra balitz periodoarena, bider 10. Beraz, 100 zeta berdin, 100 bider 0,42, 42,42 periodo. Ditugun bi berdintza horien kenketa egingo dut. Kenketa egiteko, 100 zeta ken zeta, atalez atal. Eta 42,42 periodo ken 0,42 periodo. Kontuak, 100 zeta ken zeta, 89 zeta. Eta 42,42 periodo ken 0,42 periodo, komaren atzetik dagoena desagertzen da, beraz, 42 ken 0, 42. Ekuazioa ebazten baldin badugu, zeta berdin 42 zati 89. Eta zatiki hori simplifikatu ezkero, zati 3 egin dezakegu, 14, eta zati 3, 33. Beraz, 0,42 zenbakiaren baliokidea den zatikia 14, 33-ren izango da. Amai dezagun orain, dezimaldun periodiko misto bat zatiki bihurtzen. Eta adibide moduan, 0,6, 2 eta periodoa 3 hartuko dugu. Lehen bezala, zatiki baliokidea zeta letraz adieraziko dugu. Leheneko pauso baten, periodotik kanpo dauden zifra dezimalak hemendik kendu beharko ditut, eta hemendik kentzeko eta komaren ezkerretara pasatzeko, kasu honetan bider 100 egin beharko dut, 2 zifra ditugulako. Beraz, berdintzaren 2 atalak bider 100. Eta kasu honetan hau bider 100 egin ezkero, 72,3 eta 3 da periodoa. Orain, aurreko kasuan bezala,
periodoak dituen zifrarengatik biderkatuko dugu. Hau da, zenbat zifra ditu? Bakarra, beraz, bi atalak bider 10. Bi atalak bider 10 egin ezkero, ezkerretan 1000 zeta, eta bigarren atalean bider 10 egin ezkero, 623,3 periodo. Lehengo adibidean bezala, bi berdintza horiek kendu egingo ditugu. Horien arteko kenketa 1000 zeta ken 100 zeta, 900 zeta. Eta 623,3 periodo ken 62,3 periodo, 571. Ekuazioa ebazten baldin badugu, zeta da berdin, 571 900. Eta zatiki hori simplifikatu ezkero, honako zatiki laburtezina lortzen dugu. 187, 300. Orain zuen kontura, zatiki bihurtzeko 0,15 eta 15 da periodoa, eta beste periodiko mixto hau 2,35, eta kasu honetan 5 da periodoa.